Kaixo lagunak. Gaur, sukaldean sartuko ditugu gure eskuak beste azte betez, zapoa kozinatzeko. Prest? Itxeko txikiak ere prest? Iker. Goazen ba? Iker. Zapu, hemen, saltza pixka, ia izen saltzero egin saltza pixka. Ah, zose, vale, toquesito, ez? Bai, goxatu beko jago, ez? Tikitaka. Tikitaka. Toke, vale, oh, vale, idek, vale, oh, idek. Vale, berriro? Berriro, berriro, vale. Ah, txukun bota, a ver. Hau geho moztu, eh? Vale. Zer ziok, gaur, ingo jau, zapua. Horra, horra, horra. Horra. Ia izin celebri, ia izin celebri. Ezin jo, ezin jo. Vale, vale, vale. Kierreki, txarraga, eazti pasako jau gaur. Emeki, emeki. Iker plaza hola, eta bitiok. Poliki, poliki. Txarraga, txarraga. Tatarras. Tita. Ete ben. Ba. Aurrera. Eldu. Venga. Oazen. Oazen. Eldu jok. Venga. Ze, iri telebista beti gustatu izan txek. Ba, beti. Beti gustatu izan txek komunikazio historia. Ba, beti. Eta nola tan azitzen historien egin. Jain txikitatik anba ekin. Bai, joe, nire bokazio nola da. Bai, eh? Osa, ni ez da komunikazioak inzer ikusi ez da konserba, jena izgagiteko. Ez, eh? Ez. Ze, ona, ez da? Bai. Ona, eta gaina komunikatzeta, gero, ikusi ja hori bai barre librian nire bai. Monologo botatzen, eta danetik an, ez da? Bai. Vale. Ikusi akutzen monologo ala, Josua? Ikusi akutzen monologo? Bai, taparrea rabota eta gaina, bai, oso ona, artista huta aiz. Eta zer zara, humoro gilea edo nola identifikatzen zea zure burua? Takik. Guantxe zan dia beharra, ez da? Momentuz humoriakin lotuta, bai. Entretenimenduko, zo se bestela. Vale, entretenimenduko historia, vale. Ikasia naiz, eh. Ikasia naiz. Sei ikasten. Kasetaritza. Kasetaritza. Bueno, ikasi, vale. Bai, baina bueno, Oñatiko telebista anda, Gezete gauza indakoa sea, ez da? Bai, irratixan, eh. Vale, beti irratixan. Irratixan geixen bat. Vale. Bai. Izango da igual jende gutxik entzuten da belako, eta horren jarri nesula. Ja, igual, a ver, hango irrati ja hemen Kosta Urolanda Donosti aldean da entzute alda, o bakarrikan hango... Han entzutea, bai. Vale. Ta ze arlo, ze jorraztituzu, ze iten dezu irrati jan? Bai, irrati jan iten geben... Ba hori, apurat, aurkezle rantzio. Iten gen ben, esatezuna, ja ez tezu iten. Ez, ja ez. Zenuten, vale. Bai, etorri zan pandemia, eta arekin namez guztia konziran. Bai. Ez, broma da. Baina, iten geben, ba hori, magazi moduko, ba, lehiaketa, eta elkarrizketak, eta olako gozak. Vale. Bai. Ah, eta iten gen gauza dozo polikia, bai. Zala, faten gen, etxia, jendian etxetara, bai. Iten gen tokatimbrez. Bai, tokatimbrez ditze zan. Bueno, bai. Txikitan nintzen zan hori, tindon, da korrika, bai. Ba, gu korrika ez gutxera sartzen ginen. Tindon, da, gara junda hilia jarraitzen hartu ez da, bai. Osea, gelditu gabe hilia hartu. Bai, eta goten ginen, ba, edadeko jendien kafia hartzen edo gauzak, zuzenian. Vale. Bai, oso kolegi esaten zan hori. Bai, zerbitzu vale. Publikoa. Zerbitzu publikoa, Euskadi hau zolana, eta oso ondo, vale. Oso ondo. Zer bat denbora egon nahi zago oso egiten, zer bat denbora, noiz eta zer gatik angelditu da hori, pandemia gatik esan dezu? Bueno, baita, a ber, Bilbora fanintzelako eta pikin bat ba, lagunak egin ginen lako banandu eta pikin bat. Vale. Bai, banandu, guen... esan gura bako ez da bere bizitza. Bai, eta iza zure ikasketak Bilbon iten, da orduan bertan bera gelditu da hori, ez da? Bai, hori da. Vale. Eta, bueno, Bilbon ikasketak egiten nahi zean bitartian, zer bat gauza gehiago indituzu, zer gauzetak nahi zea? Bueno, ba, oin adibidez. Bidez, pelma emutia zaparte, ba, pelma di emutia zaparte, ba, Zarramarra podcast. Zarramarra podcast, hor gara dakakena, ez da? Bai. Zer nahi, zer deko hori, zehazki? Ba, Zarramarra podcast da, zeuruz, aurkezle errantzio baten duan ezatia? Bai, ire era. Ba, Zarramarra da, jarrera bat. Bota tipula, bale. Zarre, oza, dek, hori zer nahi dikesa, bai, jarrera badek? Bai. Bai, bota bertara. Baina eskuakin, ez da? Bai, eskuakin, garbila askak, ez da? Bai, eskua garri, eh? Vale. Bou, desastre, Joseba. Txikizioa, eh? Lasai, bote, lasai, bota bertara. I, lurrian dauna eta jaso, baina mengua, hau. Vale, eta ber, kontatu iguk, ze topatuko jau Zarramarra podcast honetan? Ba, topokuna da humoria. Humoria, vale. Humoria, eta gero baita pikin bat gaur egungo munduan ikusten den gauza dela, ez dakixen jendia edo zer gauzataz berbetan, ez da? Bai. Ze gaur... asko demokratizatu omen da, eta bestia, baina, bueno, tonto batek mikrofono bat gartu lehik, eh? Gaur egun, ez da? Azkar eta motz esan da. Eta hor duma gura tonto batzu mikrofono batzuekin. Vale. Baina gura eta. Vale. Eta intentzen vale. Horrekin goia. Horran daku astero, ba, gonbidatu bat, eta ikendu berba, ba, arrazismoan inguruan, vale. Gero, ba, ez dakit, independentzian inguruan, eta gero, ba, osasun mentalan inguruan.
Ona. Planetik. Ona, ona. Bai. Vale. Eta, ze, hori ordu, bueno, podcasta, ez diat, esan bezorta, hori sartzea, ez da, zein ordutan alde gentzun, ez da? Bai, egoten da igandero, sarian ikusentzun gai amabitan. Amabitan. Eguerdiko amabitan. Vale, ose, bai, norbait esklusiba nahi badu, momentu hortan hartu behar du, ez da? Bai, hori da. Bestela, txintxiliketuta gelditzea, bai, eta, bai, bai, bai. Eta sarietan dana horre eukia inbadauz, bai.